musikatu baten bapatekotik dauen beste ez, baina zati bat beti iztenxako bertu papelei. Jonek idantzikako bertu paper batzuk antauko joan zuen dago, nahi gaur ez dugu. Kontatzen du eta historiaren protagonista den bi pertsona norbait bilatzen ari denak, baina norbait hori edozein pertsona denez. Norbait bilatzen duena edo norra aurki dezake. Bihotzutxentzako kalte, beteta daude tabernak, eta bertan sartzen denak. Ezin du bakarrik irten, sekula ez da jakiten, irriak irrien truke, bibakatadek ez duten, bikote ona egiten. Gorputz desesperatuen, galduriko bi arima, batuaren bi biktima, gauak elkartu zituen, ahalik eta estuen. Ilusioen arian, alkolaren ausardian, agian nahiko edan da, agian gaurko parranda, batek daki gaur agian. Su hartu amets, mutilak uistonaketu, eta neskari galdetu, zigarrorik nahi duenez, neskaren ezpainek ezetz, bere ezpainen umela, solik desio dutela, esan diote irrikan uistonaren inbilitan, baldin baleu derezela. Neskaren elkarrizketak mutilak konbentzitu du, marraztuko alditugu haragizko tximeletan, ta hasi dira fereka, ta desio lurrundua, elkartu den segundua, ez dakit existitu den elkarriren zinei duen bikote bat da mundua. Airea dago airean, itxi diete taberna, betiko proposamena, zurea edo nirea, eta etxera bidean, amodio bazizketan, eta gelako krisketan, ezpain puztuen irria, gaur ere itxaskirria, izango da maindiretan. Arnaz estuak zabaldu, izara artean galdu eta barura begira, batera lokartu dira, eta ez dakit zergatik edo agian badakit, damuak damuen truke biek ametxe egin duten, bakoitzak bere aldetik. Arropak agudo jantzi, eguzki printzak distantzi, bilakatu ote dira, orain elkarri begira, gauak emaundako xarma, egun sentiak darama, benetan ondo pasagut, agian deituko dizut, beste bat arte lazana. Azkarren handi aldegin beharra dago, bezperan baino utxako sentitzen dira oraindi, ta bi bakartate handi lehenago ez egiten, orain ez dakit dakiten, damuak damuen truk
bikote ona egiten. Xamó, Dalaia, torre. Arrasatear jaingo hau, eh? Dragoian kondaira. Mo dragon gintza, dragoi batetik komentatu horreta. Bueno, kontua da... Dakitzunak entzun eta ez dakitzunak ikasi. Santa Barbara mendixan, bauela, bau meneuen, dragoi bat, eta urtero, fetxa baten, azte zan, diarka eta zaratak etaraten, eta horrekin esan gure duen, herriko neska bat, behandako gure duela, eta horren ordainez, herritar danak pakien itxiko jula, urte betez. Guazen garaia araikera, eta dragoia, alaia, hasi da, diarka, zaratak eta ateju, badabin zerbaien eskian, baina arrasaten dagoeneko berdintasun teknikariak eta genero temak eta feministak martxan dabiz. Eta erabaki daue, herriko neska politiena bialdu beharrian, herriko mutil politiena eruatia, urte osoz, herriki harrak bakian, bizida ikese. Dragoiak ez dakit, ze eritziunko dauen, herriki harren plan aldaketa horri buruz. Baina kontu da gara isa galdatu ez daiezela. Zure kimintzatu
jaten, ni jatea baituzu zeuretzako kalten. Hemendik oso gertu dago Arrasaten, amona ekarriko dizuk tragoi maiten, gainera kinta ere bera daukazute. Tartean, tartean, behin gozutziko duzu herria pakean. Nian txegongo naiz bien bitartean, eta itzuliko naiz datoren urtean. Jokin eta Jon. Thank you.